Gaurkoan eskarrak eman gure deutzi edaz, Zornotzan kantuz ekimena aurrera ataraten dabien pertsona, talde eta eragile guztiei, eta bereziki Amorebieta Etxanoko abez batzei egindako lanagaitik. Pos handia da guretza Zornotzan kantuz ekimenaren 5. edizioa aurkeztea. Maiatzaren 29an, bariko arratsaldean, gure herriko kaleak eta plazak musika, alaitasunez eta giro bereziz beteko dira. Ekimena 7:04 hasiko da eta herriko hainbat kale eta plazatan zehar ibiliko da. Zornotzan kantuz ez da bakarrik musika ekitaldi bat. Herritarrak alkartzeko, kalean alkarregaz egoteko eta gure herriko giroa indartzeko ekimena da. Musikak pertsonak batu egiten dauz eta aukera emoten deuzko alkarregaz gozatzeko, kantatzeko eta herria bizirik sentitzeko. Aurten be, Amorebieta Etxanoko 6 abez batzek hartuko dabe parte, eta gaur zorionezko egune da, ze danateko guzemen, eta Zornotzarrek eurekaz batera kantatzeko aukera izango dabe. Horretarako 400 liburuzka inguru egin dira Zornotzarren artean banatzeko. Kantak jarraitzeko aukera izen daien eta egun horretako oroigarri moduan gordetako. Ekimen honek gure herriko kulturarekiko konpromisoa erakusten dau, baita herritarren parte hartzeak daukan garrantzia be. Zornotzan kantuz lako hitzorduek gure arteko hartu emonak sendotzen dabez, belaunaldi ezberdinak batzen dabez eta kaleak topagune bihurtzen dabez. Horregaitik, herritar guztia konbidatzen zaituegu maiatzaren 29an kalera urtetera, abez batzekin batera kantatzera eta giro berezi horretaz gozatzera. Egun horretan, kantua izango da alkartzeko aitzakia. Alkarregaz egoteko, herri moduan bat egiteko eta gure kaleak biziz betetako aukera. Animau zaitezi parte hartzera, kantatzera eta zuen ahotsekin Zornotzan kantuz ekimena are bereziagoa egitera. Guztion artean, Amorebieta Etxano musikaz, alaitasunez eta batasunez beteko dugu. Eskerrik asko zuei. Lehenengo eskerrak udaletxeari atara dozkulako liburu bat, bai? Lehenengo atara dozko udaletxeak, herriko diruaz, udaletxekein, eta liburu doaz barrio herrira, oza, borobile. Herriko diruaz, udaletxeakein, eta liburuak barrio herrira. Liburua ondo inberti dute. Bi, Zornotza herrize aberlazi da. Eta hainoak esan dugu, 6 abez batza eta 8 bat. Zatizea besteko. 3, oindela 5 urte hasi ginen nien, montatzen egon ginen nien, hemengo dauzan jendei, sopitezak eskatu notzen eta baietz esan ustien danak, zuzendari guztiak. Honek zer bentaje deko, zuzendariek ensaio inten dabie koroaz, eta orduen, erdi txuputu deko abestizak eta beste herriko jentia etortzen zera, abesten, baina, Kristo bierra, bai? Aurten musika sartuko dugu. Eta azkena, hemengo importantena da herrize, jentie. Guk abestu inten dugu korotan, koron barruen dauz, persona, hori diez importante, ez koro moduen. Koro moduen, bai, koro eguretarako dekuz beste baz, aretoan, lo que sea. Egun horretarako importantena jentie. Bai koron barruen gauzenok, eta koron barruen ez dauzenak. Horregaitik, liburuak egongo diez bai guretzat, eta bai beste etzat. Zer jenteak oso gazatu, ez nua ze kurro nero, ez da, bardin da, ez da, korro negotia. Hau da, herriari begire. Da orden, herrizega bestu inten dugu. Bai, guri izker, eta bai, besteak etortzen dizenak, korren dauzena. Liburuak hasi nokia repartitzen, ez dute repartiu erin hau, da bete inoz ez dutzen, sorpresatxu bat emoteko. Da, ja, atzo hasi nintzen ja koroaz, geur hasi naz beste koro batzuaz, eta koroak, korori emongo dutziet harin hau, bariko baino harin hau. Sobratu ingo jakuz liburuak, herrizari emoteko, beste guztiek korrok ez dauzenei emoteko. Osa, egun berberan egongo diez liburuak. Bai, orda, jentie, tordaizela beste, liburuekuiko dauzen eskue, amaitu arte. Bai? Da benezia parien. Bazen parien zazpien eta launetan, zagatia da ataratzeko esperantzaz. Ez da, repertori zuetu kantutek izan zelan erabaki da, edo zelan azaltzen? Bai, a ber, repertori da, barandu egiten doaz abesti batzuk euren artean, koron artean, eta bakotzak ensaio egiten du bere zatiek. Kolo batek ez dakit besteak ze abestuko dugu. Zagaitik, emoteko, ez egiteko danak ze abestuko dugu. Mireia jakiko duz, berea, Marianek, bere zazpizen. Gero egun horretan ikusik danak. Aurten diokuz gitarrista bi, horren gitarria eta bizenak bai jakingo dira danak, por supuesto, hogeita bi, hogeita hiru abesti izango diz. Bai, eta egun horretan abestuko danak.
Nortzuk izango dioz gitarrista? Saioa eta Aintzana. Gure koroko bi. Oso, Seguramente munduko honenak ez izango, baina horri bilgo diez. seguro. Zornotzarra badiz? Ba, hoize. Da, zenbat geldiuna, errekorridu nengo zu esan? Aurten, zelan gitarra zongo garen, ba, igual egingo du, geldigunek itxi hau, eta buruen deku pentsaute lau. Lau, seguramente izango diez. Berezia, Siberu, Oasi Zukoi eta Maitu Kojo Naurria. Kojo Naurria zegaitik, ba, resonantzia aletik, etxe bizen artean resonantzia aletik, ba, ikarrak ere politxe da, eta ondo entzuten delako. Da, orduen hor amaiera, eta nik uste da amaia politxe zen bat. Zentzuk dira parte hartzen duten koroen izenak, aipatu izateko? Importante da, eske behizu, ez dut gure aipaitu, esan koro izena, ez koro izena gaitik, eske importantzise, herrizedeko. Orduen, Zornotzeko koro guztitzek. Zornotzeko koro guztitzek, zorionez hemen dago. Baina importantia da, izetik, Ere, izena da, esan- hartuko da prentza horrekoen. Vale, Esan vale. bakoitzak berie. Vale, venga. Ez, A ver, bueno, bakoitzak esan bere hori da. Zornoza korala eta Beskimoa bezbatza. Oso, no? Irria hots talea. Susurrariak eta Andramari Kastola. Nagusien korua. Eta Iñaki, zurea, Grupo de Txistu. ederto txistura. Erto. Talde. Ederto, Eta inakizu otxotetik zatoz. Ez, ni Zu perso libre. Ba, ni, perso libre, sin más. Sin más. Pringao.